Primeran, fe bat. 129/16, nagiaren eguna. Bai, badirudi adituek diote astean nagitasun egun bat esleitzea oso onuragarria izan daitekela osasun mental eta fisikorako. Argitu nahi dute, adituek iradokitzen dute horrelako egun batek estresa, hipertentsioa eta iktusa izateko arriskua murrizten lagun dezakeela. Bizitza luzeagoa eta osasungarriagoa lortzen lagunduz. Argi gelditu hartzegu, aisialdi egun horiek, ongizate mentala hobetzeaz gain, adituen arabera, loaren kalitatea ere hobetzen duela eta oro har osasuna hobetzen laguntzen duela. Gainera, nagitasun egun batek burua berrindartu dezake, eta horrek konzentrazioa eta produktibitatea hobetzen ditu epe luzera. Baina zer da, berez deskantxo egun bat ez da, Arantxi? Hori da. Bai, baina deskantxo egun bat baino gehiago da, ezer ez egitea, bai? Ze deskantxoa oso... Ez dakit nola esan, bai, batzuentzaten deskantxatzea izan daiteke, ez dakit, erosketak egitea jutea, hori, beste batzuentzat oso estresantea izan daiteke, ez? Batez ere guain gabon giro honetan, adibidez.